zer barra, no? Barra da... Sarrera, txasoko sarrera bat izatea, eta batzutan izatea olatu hondikin, da bestetan gutxi jokin. Juan Miguel Llaune, Andria Alargune, Lumera Dune, Lumera Dune, Villa de Toricora, Juan Miguel Llaune, Juan Miguel Llaune, Andria Alargune, Lumera Dune, Lumera Dune, Villa de Toricora, Juan Miguel Llaune, Juan Miguel Llaune, Juan Miguel Llaune, Juan Miguel Llaune. Juan Miguel Llaune. Eriotza gailendu da azkenean ere laguna. Konfiantzaz ginen, indartxu. Sinistu ere egin genuen, une batez, ez igula sekula aurre hartuko. Baina ederki harrapatu zaitu, gutxien espero genuenean eta egundo pentsatuko ez genuen eran. Uste genuen, gure adiskidantza betirako zela. Ezen beldurrek naiz eta luzaroan elkarrekin ez egon, bidea luzeak egiten zenituenean legez. Desiratzen egoten nintzen zure deia jasotzeko. Ez zenuen parekorik kontuak kontatzen. Zure ahotik gauzarik arruntenak bihurtzen ziren miragarri, ezinbesteko. Zoritxarreko goiz hartan nire gorputza bitan zatitzen zela nozitu nuen. Antartikatik banatzen zela izotz zati erraldoia. Oinaze izebergak sortuz, urraduran bihotza errez. Eta orain, elkarrekin egondako azken gau hartako hitz denak gogoratzen saiatzen naiz. Zentzu guztiekin eta urduri, kalean galdu den ume batek
etxeko telefono zenbaki oroitu nahi duen larritasunarekin. Atzartetik baduan urari eutxin nahi diona maiz. Zer egingo dut orain laguna? Neguaren erdian eta otsoen erasoen mende, neure pentsamendu ilunen oldarren mende. Hain erraz usatzen zenituen, zure hitzek beti zuten zentzua, sendagaia ziren, egia ez izanik ere. Lagun handia zen zuretzat, esaten didate. Hori baino gehiago zinen. Anaia bat bezalakoa, gehiago. Duela gutxi, amets batean esan zenidan beti bezan baikor. Ez dain latza, ezingo gara egon, baina hitz egingo dugu. Bada, zen geratzen naiz, zeure berben esperoan. Bidaia luzeak egiten zenituenean legez. Sekula galduko ez dudan laguna ziur, eta harro. Lehen urte betetzea zugabe. Aurrena izaten zinen deitzen. Mugikorra itzalita dut gaur. Ezin izan dut zure zenbakia ezabatu. Zimurrak ageriago daude orain, eta laber, desengainua. Begiranago oparitu zenidan liburuari. Aur baten kaligrafia duzu eskaintzan. Ez zenuen sekula ikasi idazten. Zertarako, nahikoa zenuen eta begiradarekin? Lehen urte betetzea zugabe. Ez zinen, inoiz azten. Kermen Uribe, 17 segundo. Denok ditugu doluak. Izan ditugu eta baditugu. Agian instante honetan baditugu labetik ateratako doluak. Batzuk errautsak eta beste batzuk errautsak metaforikoki. Nik ere baditut doluak. Baita ez dakizkidanak ere. Dolu inkontzienteak, baina zein diren ezakidanaren kontzientzia izanik. Hala ere, defini iezadazu zer den dolua. Kontzientetaz hitz egingo banu, ia amona ikus dezaket nire parean. Eta oraingoan ere inkontzienteki eta mentalki, denbora guztian eta automatikoki irakurtzen diot, hil zenean idatzi nion ura. Itzultzeak zentzua galdu zuen. Oroitzapenean bihurtu zinen. Odola oztu zitzaizun eta hotzak jangintuen besarkaden gose ginen une hartan. Urriak 12. Amak urritu zitzaizkidan. 12, 11. Garunak badaki joan zarela, baina agurra ez da oraindik bihotzera iritsi.
Energia Ipar Euskal Herriko ehuneko berriztagarria den zure tokiko argindar hornitzailea da. Jadanik 4.000 arpidek haien konfientza eman daukute norbanakoak tamaina guzietako enpresak elkargoak zergatik ez zu. Azaroaren bukaera arte, luja 23 kodearekin hartuak izanen den energia elektrizitate berde arpidetza bakotsaren dako 30 euro emanen dira lujamaren laguntzeko. Baliatu! Eskaintza setasunak aurrekontua eta arpidetza 5 minututan egin energia.eus webgunean. Energia Herritar Kooperatibarekin bategin. Agur eta ongi etorri Lujamarat 18. edizioa aurten, beti ere miarritzen irati azoka gune juntan, eta aurten Lujamak emazte laborariak argitan eman nahi izan ditu, eta guk ere, 11 telebistak eta kanaldudek elkarrekin osatu dugun emankizun juntan, emazteak eta emazte laborariak aipatuko ditugu. Ez teala, ongi etorri udane? Ongi etorri Pantxika eta ongi etorri ikusle guztioi, alaxe da aurten emakume laborariak, nekazariak izango ditugu protagonista, horiei ikusgarritasuna emango diegu eta euren erronkez eta problemez arituko gara gaurko saio luze honetan. Ara, eta guretzat parada bistan dena argitan emateko zenbaki batzuk ere, eta abiatzen gira Ipar Euskal Herriarekin, Ipar Euskal Herrian 3.800 bat etxalde daude, 3.800 bat etxalde, 4.700 bat etxalde buru, eta ikusiko duzue hor ilustrazio batzutan nola 2010 eta 2020 artean etxalde kopurua apaldu den Ipar Euskal Herrian. Kasik 700 bat etxalde galdu baitira 10 urtez. Aldiz, emazte etxalde buruak zenbat diren 2010an eta 2020an zenbakiak gutxi gora bera berdintsuak dira, heren bat bakarrik emazte buru da etxaldeetan, 1.400 bat Ipar Euskal Herrian. Eta Ego Euskal Herriari dagokionez, udane? Bai, Ego Euskal Herriko zifrak mai gainean jarriz, esan behar dugu EAEko datuekin hasita Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, landa eremu 198 eta 11 biztanleriaren 11 bakarri soilik bizi dela landa eremuan, eta nekazaritzarekin 158, landa eremuan biziren emakumeen 158 ez du harremanik nekazaritzarekin, eta nekazaritzatik bizidenak, diruiturriak nekazaritzatik dituenak, emakumeen kasuan 0,15 soilik dira, datua benetan gutxi. Oso basua, ikusi beharko da ez, etorkizunean zer diren datu horiekin, eta Nafarroari begira jarrita, esan behar dugu ustiategien izendapenei dagokienez, emakumen izenean daudela 126 bakarrik, gizonezkoei dagokienez 164 daude ustiategi gizonezkoen izenean, eta gainontzeko 110 sozietatei dagokienez. Eta kasu honetan emakume nafarrek, batez ere emakume nafarrak daude, hartzaintzan edota beste azpisektore batzuetan esaterako, hartzaintzan edota eztiari dagokion arloan. Baina, beti ere, tokiko etxalde txikietan, ez makroetxaldetan. Aipatu baituzu hartzaintza, agian badakizu hemen Lujaman girela 3 egunez, eta kanaldudek parada du ere hainbait irudi egiteko, eta uste dut momentu honetan berean emazteak ari direla ardien mozten hemengo animazio gune nagusian, eta agian gure emankizun hasiera honetan ere ikusiko ditugu emazteak, emazte laborariak, emazte hartzainak ari direla ringean ardiak mozten. Baina segitzeko gure emankizuna, gure lehen 2 gomita gurtzen alda ditugu udane? Hori da, harrera egingo diegu, gaurkoan. Eta unarate urbilduko zaizkigu, Amaia Irribarren, bere mikroarekin, Eta Alazne Intxauspe hementxe daukago, hementxe gaurko 2 gonbidatuak, ez da? Hala, ongi etorri zueri, milesker tartitxo bat hartzeaz, berezikizuk Amaia badakit ari zirela ere lanean hemen
Xokoan, edari aperitifia xoko goxo hortan, baina eguerdiko libratua izanen zira. Amaia bitz ez zure ibilbidea, 2018an instalatua, ara. Beraz, gaek moduan, deian ere aita beste bi lagunekin gaek moduan zen, eta erretretara joan da bera eta baratze zaina, eta ni eta beste baratze zain bat instalatu gira etxaldean. Ara, zuek ardiekin ari zirezte, Ardiekin gasna egiten duzue. Badugu baratze zaintza ere eta espreetako biper pixka bat. Ara, beraz, hiru ekoizpen etxaldean, eta beraz, xarrak joan direlarik erretretarat, berriz bigizon sartu dira. Ramuntxo hortzen, Ramuntxok segitzen du baratze gintzan, eta beraz, bigazten artean, bigarrena gizona. Nola senditzen zira, emazte bezala hor beste bien artean? Benik ez dut eganen, biziki ongi pasatzen da, ez dut desberdintasunik ikusten emazte edo mutiko gure lanean, ezagutzen gira aspalditik eta ez dut desberdintasunik ikusten emazte gisa egunerokoan. Zuk gehiago ardisailan ari zira? Bai, hori da, ardisaila, gasna, eta udan laguntzen dugu ere baratze gintzan pixkat lamnainitz baita. Ara, eta edozoin lanetan berdin? Bai. Ara, Maiaren ibilbidea, gero estatutua ipatuko dugu pixka bat gehiago? Horixe bera, eta hemen nire alboan handoaindi dauka talazne intxauspe, ene Bizkaiko eta etxaldeko emakumea mugimenduko kida ez da. Konta eguzu, pixka zu baratze zaina da, zara, zure ibilbidea konta eguzu, noiztik zaude honetan lanean? Bai, hala da, ni handoaindarra naiz. Hasiera batean beste ogibide batzutan ibili naiz, tartean besteak beste telebistan. Eta 2012an nire bikotekideekin batera pentsatzen dugu pixka bat, ogibide bezala saiatzea hartzen, baratze zaintza biologikoa. Eta hortikan 2012an hasten gea lehenengo inbernaderoa jartzen, lehenengo lurra eta bar jurretan, handoainen ere lur zati txiki bat badaukagu eta bertan ere lantzen dugu. Eta gero 2016en kontserbera txiki bat egiten dugu eta beraz orain barazkiak freskoan saltzen ditugu, zuzenean, eta baita ere kontserba moduan 7 krema egiten ditugu eta hori ere salmenta zuzenean saltzen dugu bai. Eta hasieratik ez, emakume laborarien borroka horretan eta ikusgarritasuna ematen hasieratik zaude, nola da egoera oraintxe bertan Hego Euskal Herriari dagokionez edota zure kasuan Gipuzkoan eta Bizkaian? Bai, nik usten dut diskriminazio sistemiko bat ematen dela eta estrukturalki gure aurregoko, pixka bat guk eukitzazkegun datuak eta ikusiaz, gutxi gora bera sindikatuak sortu dian garaitikan eta hasten dela hor emakumearen papera errebindikatzen eta emakumeak errebindikatzen ere bai juridikoki, bai ekonomikoki eta bai sozialki ez daudela errekonozituak, ez dutela ala sentitzen, zailtasun bereziak dituztela edo ditugula, ze gaur egunean ere nik usten dut esan daitekela ditugula, eta pixka bat borroka hori eman behar dela. Gauza batzutan bai aurrera pausoak eman dira, baina nik usten dut oraindik ere diskriminazio hori esaten duten bezala estrukturala eta gizartekoa, ez da gure sektoreko gauza bat bakarrikan, gizarteko diskriminazio hori gurean ere noski ematen da, eta askotan maskulinizatutako sektore bat izan danez, horrek berekin dakarzkien gauza guztiak, naiz eta esan bezala aspalditikan borroka bat ematen ari da, hori ikustarazteko eta emakumeok ere bertan gure tokia dugula ikustarazteko eta gure tokia hartzeko. Pentsatzen dut, interesgarri dela ere Amaiari galde egitea, nolaz olako gai bat hautatu duten Lujamaren zat aurten, zenta Amaia parte hartu duzu ere zuk Lujamaren prestaketa lan horietan, joan den urtean horreit gira Euskal Mendia izan zela irizpide, eta aurten emazteak, beraz, bat egiten ote duzue oraintxe alazneka aipatu duenarekin, eta zer senditu duzue, zen beharra senditu duzue, olako gaia ekartzeko publikoaren aintzinerat? Uste dut aspalditik aipatzetzen gai bat zela, nahi zutela aspalditik Lujaman hori antolatu, eta egia da gero eta gehiago diskriminazioak eta ari girela pixkat plazarazten, eta laborantzan egin nuen aipatu zetoki zuen emazteak eta ibilbidea ere nola ari den garatzen, baina noino lan hainitz bada egiteko pentsatzen zustut mentalitateetan ere. Justo, bitzez erraiteko, Ipar Euskal Herrian erraiten aldugu, emazte etxalde buruak direla, edo emazte etxalde buru,
hori badute estatutu hori, edo dira gaek zu bezala sozietate batean parekide agian, edo bada beste estatutu bat ere bikote kolaboratzaile aipatuko duguna ondoko gomita batekin. Baina agian... Beste inguru honetan aipatu behar dugu ez da, EAEn, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan badela emakume nekazarien estatutu bat, 2015an Eusko Legebiltzarrak onartu zuena, emakume laborarien lana duintzeko, ikusgarritasun emateko, eta batez ere, ordezkaritzan partaidetza izan dezaten, diru laguntza batzu daude tartean, eta horretarako, Amelia Jauregi emakume baserritarren elkarteko kidarekin, eta Eli Elgarresta bere alabarekin izan gara, orduan ikusiko dugu ez, beraiek komentatzen digutena estatutu honen inguruan ze gabezi eta behar. Goazen erreportai honen ikusterat eta komentatuko dugu itzultzean. Nik nola baserrin gelditu nintzen, eta nire gizonak kanpon lan naiten zon, da orduan, ja behartuta neon, baserrin behar nituen informazio eta gutxi gora bera eta egin behartzien gauzak egiteko, neu ibiltzen nintzen, eta hortik hasi ginen, ene sindikato bueltan hasi ginen lehenengo, eta garai hartan dana zehon egiteko, eta emakume batzuk hasi ginen biltzen, eta orduan sortu ziren, sindikatuare sortu berri izan, eta gestio etxeke bai, eta dana zehon egiteko, eta emakuma elkarte bat egitea ere, aliatu ginen. Eta hor pintatzen ginen, gure problemak denak berdin xamarrak ziren, eta bidea holaxe egin dugu, eta aliatu ginen, gauzak etziela bakarrik hitzein behar da zean, eta orduan estatuto baten eske hasi ginen, eta oso luzea izan zen, estatuto hori pixka bat moldatzeko, eta orain dela 15 bat urte onartu zen, guk gure aldetik ez gendun onartu, zetik ez gendun ikusten bukatuta zeonik. Bai zean dana oso ondo, jasota, papelen, baina gero guri gertatzen zitzaion berdine. Bai hau eta hau hola behar genduke eta beste hola behar genduke, baina hortik aurrea gero hor oztopoa. Ia 15 urte badie, onartu zala, hola gare, ez asko gehiago gabe. Guk ikusten gendun beharra, emakuma lehenengo titularidade bat etzeuken. Seguridade sozialik ez zuen ordaintzen, baserritzaren emakumak. Eta gaur egun, estatuto hori onartuta gero, oan dio jende asko hola jarraitzen du. Hor jarri beharko litzeke emakuma horiek kotizatzeko modue, fiskalidadea aldatu inbarko litzeke arrajatabla. Eta gero zaintza hor dago. Horik die baserriko emakume gaur dauzken movimentu bat eiteko, gauzak erabakitzen dien leku eta moitzeko, han lana egin ahal izateko. Ez bakarrik junda zehain, egin behar du erabaki gunetan egon eta gaina erabaki. Eta ez numeroa eiteak. Eta gauza horik, hori danak kontemplauta dare estatuton, baina ez da ez erreiten, ikusi besteik ez dago, zemait emakuma titular zeati dare emakumak. Gizona jubilau dalako, aldaketa hori. Baina gizona hor segitzen du, eta emakumeare bai, etxen, ez aliatu gabe. Estatutua, bai, egon badau, martxan jarri due, baina jarri due eai komenizaien gauzakin bakarrik. Adibidez, elkartetan emakumeen berdin egon behar duela, eta ez bali madare diru laguntzak eta kentzen die elkarte horri, eta, klaro, askotan elkarte baten, segun ze elkarte dan, oso zaile da berdintasun hori lortzea.
baina behaiek nola hola daukaten jarrita, eta gero gertatzen dena da askotan, emakumeen izena jarri, papeletan jun behar dugun lekua juteko, baina gero bileratan eta erabaki behar dan tokitan gizona juten da. Eta orduan ni askotan sentitzen naiz, ni neure kasunez, baina emakume azkenen monigote bada, hor daun behar deu, baina gu nahi ditugun gauzatako. Eta nik uste dut, komenigarri izango litzetekela estatutua igual berriro iriki eta beste hausnarketa bat egin, ondo daren gauzak jarri martxan, baino erdipurdi darenak edo gaizki darenak aldatzeko momentua izan daikela. Ondo forma ematea, behar dien gauzak ondo hausnartu eta ondo eikia, ez erdipurdi gauza batzuk bai, komeni dien gauzak bai eta beste gauza batzuk ez. Danontzako baliegarri izan daiken tresna bat bezala erabiltzea, bide batea ematea, ez bakoitzei komeni zaion gauzak. Jarraitzen dugu Lurraman, gaurko gonbidatuekin, Pantxikaz gain baditugu, Amaia Iribarren eta Alazne Intxauspe, eta oraintxe bertan ikusi dugu EAEko emakume nekazarien estatutua ez, Ameliak eta Elik aipatzen digute garrantzitsua dela estatutu bat 2015an sortu zelako eta emakume nekazarien lana duintzeko balio duelako garrantzitsua dela bera sortzea, gainera mundu zabalean ere eredugarri izan den estatutua da bai, baina oraindik hausnarketarako garaia ere badela, oraindik asko dagoela bide horretan, ez? Alazne, zu baita ere estatutuaren lanketa horretan bazabiltza, pixka bat konta iguzu, zuk nola ikusten duzu egoera gaur egun estatutuaren inguruan? Bai, nik uste hori dela pixka bat klabea, ezta? Estatutua egotea bera garrantzitsua da, ez egotea baino hobea da, gure ustez, baina hor egoteagatikan ez da gure egoera hobetuko. Benetan estatutu horrek ia dana jasotzen du, intentzio deklarazio oso polita da, hainbat sei atal ditu, jasotzen du titulartasun partekatuarena bat, bestea ordezkaritza erabakiguneetan, bestea eskubide sozialen beste atal badago, hor ia denetikan sartzen da, bai osasuna, bai indarkeria matxista, sexista, baja eskubideak, amatasunerako baja eskubideak, edo beste dozeinetako oporren eskubideak, denetikan sartzen da pixka bat, jarraipen batzorde bat ere badu, baina gero benetan hori ez badegu geisten, esango du, programa jakinetara, eta ez balin badago borondaterik eta baliabiderik ez bada jartzen hori garatzeko, hor geratzen da gauza bada, edo? Hor geratzeko arriskua daukana. Esan bezala, ordezkaritza organoetan bai garatu dan gauza bada, egun, hegoaldean, nekazal munduan edo nekazal inguruan dauden erakundeetan, erabakiguneetan, 140 emakumezkoena izan behar du, horrek berekin ekar dezakeen arriskuarekin, ez da, badakigu hori diru laguntza batera lotzen badegu, oso gauza arraroak gertatzen ez badira, beteko dala. Horrek ez du esan nahi, benetan, emakume horiek ahotsa duten edo emakume horiek esaten dutena benetan beteko den edo benetan ikusgarritasun hori egingo den, ezta? Beraz ez bada lanketa integralago bat egiten, sensibilizazio bat egiten, beste formazio bat gizonezkoi ere ez bazai ardura bat eskatzen formazio hori egiteko, mentalidade, Amaiak aipatzen zuen, mentalidade hori pixka bat lantzeko, oso lege polita da, esan bezala erakutsiko dugu Bruselasen eta Nueva Yorken nola daukagun lege oso zoragarri bat, baina Bizkaiko adibide bat emate aldera, Bizkaiko diputazioak, enpresa batek egin du, baina Bizkaiko diputazioarentzako, ez naiz gogoatzen 2022 edo 2021 ikerketa bat, eta Bizkaian egun lanean gauden emakume baserritarron artean, 67%ak inoiz ez du estatuto honei buruz hitz egiten entzun. Egan nahi du ere nolazpeit emaztek ere eta emazte laborariek, nekazariek beharko luketela ere hori main gainean ezagri, baina ez da aski. Jendarte guziaren indarra behar litaike zerbait eraginkorra bilakatzeko. Bai, eta administrazioaren borondate garbia. Ez bakarrik paper bat egitekoa edo, baizik eta benetan ahalbidetzekoa, jendeari informatzeko, administrazioaren langileak ere berak askotan ez dakite nola egin behar titulartasun partekatu bat, edo ez beraz benetan egin behar dana da, paperetikan jetxi lurrera, eta benetan balio dezaken guzti horri bidea eman, hortarako dago eta legez hartua ere.
Ari ginen komentatzen emankizun hasi haintzin Amaia zurekin, agian Ipar Euskal Herrian eta Frantziako lurraldean gauzak pixka bat erresago direla, ez dut erranen dena hobeki dela edo dena ongi dela, baina pixka bat hobeki. Zuk adibidez GAEK sozietate batean lan egiten duzu, eta erran nahi du parekidetasuna respetatuaz gain, oraintxe alaznek aipatu dituen estatutuari dagozkion ongi zaite hori guziak badirela, segurtasuna, erretreta, fiskalitatea, hori guzia. Bai, hori da GAEKarekin babesten du izan gizon edo emaztea babestuak gira, ez da gehiago individualki etxaldea, baina babes mota bat da, kutixatzen dugu besteak bezala, horrek janai du erretretarentzat badugula gero erretreta gizonak bezala. Gero asuratuak gira, biztan dena, ama opojaldiak hartzen alditugu eta ordezkatua izaiten algira. Eta alere GAEKak gaerdentasun bat ekartzen du eta berdintasun bat. Eta hainitz etxalde GAEK moduan dira. Hori da, eta aldiz alaznek aipatzen zuen erabaki gune horietan zer leku duten emazteek eta emazte laborariek. Hor ere, uste dut, behar 2014an edo ejantzutela laborantza ganbaretako listetan 130 emaztea izan behar zela. Hor ere, inposatu behar da, emazte kopuru tipi bat, bestenaz, ez baita naturalki usten tokirik. Ez da usten tokirik, benen emazteok arzen ote ditugu ere tokiak. Parentixe txiki bat egiten aldut, benen eskertuak zirezte hemen parte hartzeaz, zenta biziki zaila baita emazteak erakartzea mikroaren aintzinerat, kamera baten aintzinerat, olako gaiak ere aipatzeko. Eta zailtasunak izan ditugu ere izaiteko emazteak, beren gauzak aipatzen, beren Bai, eta uste dut lehen lerroan izan behar garela, lehen lerroan izan behar ditugula ez, erronkak, problematikak, ikusgarritasuna eman haue, eta esan dezakegu berdintasunerako bidan pausoak ematen direla, oraindik ere asko dagoela aurretik ez, aipatzen ditugun guzti hau ekaintzat hartuta, baina aurrera pauso txikia badira ere badaudela, ez? Eta uste dut hemen Lujaman egin direla hainbat hitzaldi eta ikusten dela ere beste eskualdeetan, Frantzian, Franche-Comté eskualdea da ere gomita, eta horientzat ere zein importanta zen gai hau main gainean ezartzea, Amaia, senditu duzu euri. Bai, ajunt. Eta zuek zer ere manden duzue Lujamatik, hau izaiten aldela ere lege, aipatu den 2015ko lege horren berriz main gainean ezartzea alazne? Bai, eta ematen duguna azkenean da indarra eta ikustea arazoak estrukturala direla, hemenan gauzak agian espezifizidade txikiren batekin, baina berdintxua direla arazoak, gizarteko arazoak direla, eta guere gizartearen parte gerala, eta hortan aurrera pausan, eta hau ez dela emazteak aurrean jarri gizonak atzen, ez baizik eta gizarte moduan aurrera egiteko modu bakarra dela hau, beraz, indarra askorekin goaz gure txaldetara berriz ere, eta bueno, menikan esan nahi nuke, baita ere, azaroaren 30ean greba feminista orokor bat deitua dagoela hegoaldean, han emakume basarretar moduan ere jarri txertatu nahi izan ditugu gure adierazpenak eta elikadura osasuntsu baterako eskubidea bertan txertatu nahi dugu zaintza sistemaren barruan, eta baita ere ezin degula zaintza sistema bat eta hitz egiten aritu, ez bali magera aurrena bizitza beraren zaintza hitz egiten ari, hau da, gure animalia, gure lurra, gure jaten dugun, eta azken batean lurramatikan eramaten dugun guzti hau. Eta gomita luzatua biztan dena iparraldeko emazte eta jendarte osoari. Bai, orokorra da greba, bai, hori. Benetan deialdi interesgarria eta garrantzitsua ez, azaroaren 30ko zaintza kerdigunean jarri nahi ditugu, eta uste garrantzitsua dela deialdi honen mezua ere, lurraman zuei guztioi helaraztea. Eta etxaldera joan aintzin, ala ere, badakit Amaiak lan eginen duela pixka bat, itzulitxo bat eginen duzu alazne? Noski, horrek ikusi ditu ja gauza batzuk eta bueltan erosketa batzuk egin eta partekatu. Garro etxaldea, ez da izenak esateko, baina baratze zaintza azkenean azpisektoreak eta bai, noski, bueltat eman barra dago. Eta ongi pasatzen da, Amaia Lujama orain arte? Bai, biziki atzo animaleko jendea izan da eta janari eskasian ginen, zinez sekulako edizioan ikusten. Bikain, mil esker handi bat, gurekin egon momentutxo bat, guk segituko dugu Lujamatik emankizun hau zuzenean, Amaika Telebista eta Kanal Dudek elkarrekin osaturik, eta aterako gira pixka bat Miarritzetik eta joanen gira bortu alde hortarat ere. Hain zuzen, Sibiruan bi neska, bi biski,
berriki instalatu baitira eta ikusiko duzue hauen ibilbide polita ere zein den. Begira dezagun. Horra hizpaikin, aite tamekin aigututzu arrokain txaltin. Heben atzamaiten titzugu behik, ardik eta euskal xerik. Abantzu hor transformatzen dizugu, gasnatzen eta geho agia ebai transformatzen dizugu eta geho saltzen merkatu zunbaitetan. Ez dugun transformatzen, hoike xantza dizugu asuia kooperatiba bezala saltzen titzugun eta geho haik Frantzia osuan saltzen titzie. Aita gazte zelaik instalatu zuzun, ordin zuzun etxalte tipi bat, hamabos bat behiekin eta ehunta berroita hamar bat ardiekin. Eta ordin 2012 goitzi aitak ezagititzu euskal xerrik. Hasi duzu transformatzen bizba hiu xerri familiantako eta geho benahi galt egiten zien errentako. 2019 ama instalatu duzu, behitzen lana eta ordin aita laguntza behar behitzin eta gu ez guan ez genizun ikasketak urrentuk. Lorreekin biek 2021 azauan instalatu gututzu eta hor aldaketa zunbait egin titzugu txaltin. Baita ezpada lorreak gasnatu hasi duzu eta ordin Tipidanik aitanik ilan anguntuntzun asuier egoskitzen eta hola. Aitani eta aitak jakindizie gui baitasunaen emaiten eta horretin hola naturalki betidanik ardiekin aizen uzut. Batutit bugorrik eta basko beharnezak. Asuiak keiten titzugu azauan hastapenin. Geo ardik hasten gututzu jeisten abentin eta geo gaznatzen. Guaiart guardik Sant Antoni juiten zututzun. Ida osu ahani gaiten zizien. Betidanik ginizun mendi kambia. Mena nik dit urratxak egin, Sibioko sindikalai mail bat egorri eta galtegin dit lekia bazenez. Lehen galtua egin nizun 2020 eta hor aurten 2021 leku bat atseman dit. Ardi parte betek ilan goiti jinuzu, igilun gututzu, laula boi gututzu eta otat izan behar gututzu sorti ehun ardieta. Hor egiten titzugu lau eguneko sandak. Goizoz ardiak biltzen tutit, geho zankuk egiten, denboa edera delaik bedeatziak eterditan abiatzen gi ibiltea, pasian egitea, eta geho arra biltzen tutit gaiaz heben gainti zazpiak eta sortziak gainti, eta geho arra juten tutu ganilat lo egitea. Lauen hartin bakotxa bat itzugu leku bat nona egitin, lorreak ardiekin, nibihi eta urdekin, geho aita mini bat otan haiduzu, eta geho ama haiduzu papeetan, eta geho lauen hartin haigututzu merkatzu zunbaitetan ungukan. Nik maite titit surtut behik eta urdik, eta geho agien transformatzen. Eta merkatik ebai, jentekin mintzatzeko,
jakusteko ze egiten dugun, nola lan egiten dugun, eta mendi hobeki duzugu herrientako, eta kambiatzen dizu Sant Antoni beno. Bakantza bezala tutzuz, eta aizia ardien erritmun, eta beti ardiekin zia, ordin baduzu habo kontaktia ardiekin, eta beti baduzu bista, eta maite dit. Amani eta aitani zututzen hain, geho aita oagu, beti segida bat beita goetako importanta duzu. Dila guti ebai halaike hanitxez habo ikusten zitzugun eskazun bait instalatzen. Eta goetako importanta duzu hebene eskazun baite, izaiti etxaltezun baitetan. Ara, hemen gira berriz Lujamaren 18. edizioa urten eta emazteak argitan. Eta bikain gure mikroen gibelean bakarrik emazteak izanen ditugu, ez teala udane. Halaxe da gaurko protagonistak, esan bezala, emakume laborariak ditugu eta horretarako beste bi gonbidatu hementxe ditugu, ez da? Nire alboan Mirian Otxotorena eta zure alboan nor dugu? Maina Chaseban, eta Maina Chasebanek begiratzen zituen irudi horiek eta gaiten zuen ze irudi politak. Berak ezagutzen du bortua. Maina, justo xure ibilbidea guk xuka mintzatzeko usaia baitugu, ostibartajak izanez, arzain bezala plantatu ez zelarik deus ikustekorik zure familian arzaingoarekin. Oden, mikroa ongi atxiki eta xure ibilbidea pixka bat aipatu. Bai, ordean ni instalatu nusu 2006an hartzain txol gisa. Ardi biarnesekin eta banixin xarua, baixit xarua, beti berdina baita. Oiaskoan, eiralaje egian, eta berriki ordula 2 urte ukandixit xantza hartzia beste etxalde bat, ordean pasatu nusu hartzain txoil zaitetik, laborari normal izaitea. Eta ordean, hartu dutalarik etxalde hori, ene laguna instalatu da enekin konjuen kolaborator gisa. Hori aipatuko dugu, beraz, ikusten dut pixka bat, ez dela erresa zuretako ulertzea, Ipar Euskal Herrian badira arzain soilak. Arzain soila, eran nahi du, bere hartaldea duela, bortuan xaro bat baduela, eta gero ontsalaz, neguan leku ezberdinetarat joaiten dela. Urte batetik besterat ez daki sobera nora joaiten den, eta ordaitzen ditu bazkak berriz borturat joan aintzin. Beraz, hori da Mainak izan duen ibilbidea duela 2 urte arte. Halaxe da. Eta gero estatutua aipatuko dugu ondotik. Hori da. Eta zure hartzaina zara, orduan zer ikusi eta benetan bertatik bertara ezagutzen duzun azpisektorea. Konta eguzu, zu Nafarra zera nondi izatu zen eta zein den, zuk egiten duzun lan esan didazu. 250 bat ardi dituzula, konta eguzu pixka dazuk. Nahiko antzekoa. Guk hartzaizolik ez ginela, ni Iruñan jaioa naiz, aitaren herrira bueltatu nintzen, eta han familiko lurrak oso gutxi ziren, 4 hektaria. Horrekin hasi ginen, bai ardiak o bildotxak erosten, bai ikuilua, instalazio guztiak sortzen, eta gure manejoa oinarritzen da portuan, gure portuetan, Urbasat-Handian, hor ematen ditugu 8 hilabete gutxi gora bera, eta bestean neguan behan. Egia da, poliki-poliki, 13-14 urte hauetan, jungarera lur pixka gehiago behan lortzen, bai neguko bazka egiteko, ez guztia, baina poliki-poliki behan ere lurrak alokatu hiruan hartzen. Eta 8 hilabetez bortuan? Zuek aldiz, Maina? Gu 6. 6 hilabetez. Bai, aldea bada horretan egia esan.
eta oso interesgarri, eta horretarako Nafarroaz gehiago aritzeko ez da, badugu Gotzones Estorainekin izan gara, zuk ezaguna duzu, eta horretarako berarekin izan gara Nafarroako egoera zaritzeko, emakume nekazari Nafarren egoera zaritzeko zenbait datu komentatu dizkigu, eta berarekin ere izpide izan dugu estatutua, emakume nekazarien estatutua, Nafarroan ez da estatuturik, eta pixka bat komentatzen zigun, ez? Ze behar dauden zein gabezi, eta berak hemen aurrean azalduko digu jarraian. Nafarroan, hartzen baldin badugu alde batetik, emakumen izenean dauden ustiategiak, daude 126. 126, gero 164 gizonezkoen izenen, eta gero badaude figura juridiko bezala agertzen dienak, soziedadeak dienak, horiek gutxi gora bera 110 izanen die, eta horietan ere badira emakumek. Eta gero beste datu bat da, ekologikoan ari direnen arten, emakumen kopurua handigoa da, 120 ere iristen da. Ustiategiak esan dizut, 126 badirela emakumen izenean daudenak, klaro. Diru laguntzak eta kobratzerako ordun, erreztasun gehiago ematen dira, ez da, saritu egiten den zerbaita. Eta ordun horrek esplikatzen do, kopuru hori 126koa izatea. Eta gero beste bigarren datua, ekologikoan emakumen kopuru handiagoa izateak, kontun hartu behar da ekologikoan, orain dela gutxi arte, eskala txikiko nekazaritza izan dela. Hortan babestu da nekazari txikia hemen Nafarroako toki askotan. Eta emakumea batez ere, eta bereziki lanean ari da eskala txikiko eredu horretan. Ja eskala hunditara joaten baldin baga, hemen Nafarroan beste lurraldekin konparatuta agroindustria ikaragarri potentea daku, gehiengoa da, hor ja emakumea desagertu iten da. Zu joaten baldin bazara, edozein esate baterako behi ustiapenean, ez? Esnetako behietan, izugarrizko monstruak dauzku hemen gure lurralden, hor emakumerik ez dago. Edo txerri azkuntzan esate baterako, txerri azkuntza industriala dugu ia bakarrik hemen, osea, estensiboan eta hola aire librean azten dituzten eskala txikiko nekazari, oso gutxi daude. Eta hor, esango nizuke 100% gizonezkoa izanen dela. Edo zerealaren mundura joaten baldin bagara, gauza bera, zerealaren mundua, dira lur hektarea pila bat, traktorea handia, kriston pabelloiak, eta hor ere gizonezkoa. Eta emakumezkoa non aurkituko dugu? Artzantzan, esate baterako, emakumezkoak garrantzia handie izan du eta askotan gaztagintzarekin lotuta ere ez. Orduan da sektore bat, nun emakumearen presentzia importantea dena, artzantza. Eskala txikiko, baserri tradizionala, hemen gure Leitza bezalako herritan eta hemen mendialden ditugun baserri hoietan ere emakumearen presentzia oso importantea da. Barazki gintza arloan ere, erle zaintzan, badira horrelako hainbat azpisektoren olabait ere, hori, emakumearen presentzia importantea dena. Baina beti eskala txikikin lotuta. Esan behar da, EAeko estatutu hori, horren sustatzailetako bat izan duzela Maite Aristegi. Maite Aristegi izan da gainera Etxalde mugimenduaren sortzailetariko bat, eta gero baita ondoren sortu zen Etxaldeko emakumeak taldea, eta estatutu hori existitzen baldin bada neurri handi batetan da bera izan duzelako horren bultzatzailetariko bat, ez? Hemen Nafarroan ez daukagu bestearik beste inork ez duelako hori bultzatu eta hori sustatu. Ez? Hemen ez daukagu Etxaldeko emakumeak taldea, eta emakumeak ez gaude antolatuta. Emakumeak parte hartzen dugu, tokiko iniziatiba desberdinetan, baino askotan ez gure baitatik aterata, baizik eta instituzioetatik edo beste eragile batzuetatik ateratako ekimenetan. Orduan hor gabezia bat dauku.
Hau argituta, esan nahi dut, estatutu bat edukitzek bakarrik ere ez duela aurrera pauso handirik suposatzen. Estatutu bat zu legea eduki dezakezu, baina gero lege hori landu egin behar da. Eta lege hori lantzeko behar da tresna. Eta guk hemen Nafarroan daukagun gabezirik handiena da tresnarik ez daukula. Orain esate baterako, azaroaren 30-ko greba dela eta etxaldeko emakumeak eta Ene Bizkaia paper ikaragarri importantea betetzen ari da, aliantzak landuz mugimendu feministarekin eta beste sindikatoekin, eta proposamen oso iraultzaiek eginez. Guk hemen Nafarroan ez daukagunez inolako tresnerik, ez gaude antolatuta, ez gara gu emakume nekazari bezala, ez gara parte hartzen ari horren antolaketan. Orduan, lehenbizin ikuste dut behar dela antolaketa, tresna. Eta gero, behin antolaketa eta tresna daukazunen, landu behar die proposamenak. Gure baitatik landu egin behar. Eta hori da nik momentu honetan ikusten duten gabezirik importantena. Hori antolatzea. Itzuzen gira onarat, miarritzerat Lurramaren 18. edizio hau. Ari baita, bete-betean musikariak eta animazioak gure gibelean, igande guerdia eta hainbat mintzaldi eta animazio ere eginak izan dira, eta segitzen dute ere emazteak eta bereziki laborari emazteak argitan emaiteko. Eta pixka bat mainarekin, egia erran argituak gelditu gira Nafarroko kontu horiek entzutearekin udane. Bai, alaxe da ez, azpimarratzen ari ginen emakume nekazarien lana duintzeko estatutuak, inegoera dauden Euskal Herri osoan, azpimarratzen eta Gotzone Sestoreinek esatu zigun, Nafarroan ez dela estatuturik, zuk ere komentatuko diguzu Mirian, falta ikusten duela emakume laborarien artean antolatzea, tresna behar dela estatutua eratzeko, baina horretarako lehenengo eta behin antolatu egin bartzaretela, zuk nola ikusten duzu, azken urte hauetan nola izan da egoera? Nire ustez, Nafarroan emakumeen antolaketa atzera egin dugu, orain dela 15-20 urte, pixkat bai gure sindikatutan edo beste eragietan, hasi eginean emakume laborariak biltzen, olako rebindikazioak egiten, elkartzen ere bai gure beharrak zeintzu diren emakume, landaremuko emakumeak izan da, etxeko zaintzak, gure lanak, guzti hori nola kudeatzeko ze beharrak genitun, eta elkar ere partekatu beharrezkoak ziren, eta, azkenean talde hori poliki-poliki gutxigo elkartu izan gera, o pixkat ere zailtasun gehiago jarri da emakumeak elkarrekin egoteko nekazaritzako erakunde hauetan, eta orduan nahiko bakarrik gaude eta falta zaigu hori toki bat non elkartzea emakumea eta gure rebindikazioak edo gure kezkak gure partekatzeko eta baita ere administrazioari eskaerak egiteko, olakoa bai estatutona edo beste gauzak ere bai. Gainera testu inguru horretan azpimarratu dugu Gotzone Sestoreinek berak ere aipatzen zegunez, Nafarroan makroetxaldeak hazten ari direla, hor bada arazo batez, etxalde txikiagoei kalte egiten die, eta emakumeak ekologikoan ari dira asko, baina hartzaintzan ere esaten zigon, zuek bezalaxe, emakumearen presentzia handiena, hartzaintzan ere badagoela, ez da? Eta paperretan, paper egiten. Hori da. Hori ere administrazio lanak gehienetan etxaldetan ere emazte lanak gelditzen dira, ez? Teala? Bai, emazteak azkenean karga handia daukagu etxaldetan, eta hori da ikusten ez dana, ez? Esan nahi zut, alde batetik, bai, etxearen kudeaketa, nahiz eta berdintasuna aipatu gure bikotekideekin edo semerekiko, berdintasun hori behintzat nirean, eta hurbiletik ezagutzen ditudan etxealdetan ez da ematen. Burokrazia edo papeleo guzti hori ere ez da kontutan hartzen, baserriaren lan bat bezala, eta karga hori normalean ere emakumen gainean hartzen ditugu, ez? Hartzen ditugu ardurarengatik edo semen hazkuntza bezala edo elikadura edo maila
jartzea edo gauzak kudeatzearena. Bai, egia da, emakumeak ikusten direla gehiago Nafarroan, eraldatzeko, hori nekazaritza iraunkorra eta eraldatzen dituzten txalde txikietan eta hola, baina horiek ere gero eta gutxiagoa gera. Orduan ere emakumeak baserrian betidanik egon dira eta izan dira, baina gero eta gutxiago ikusten dira lan horietan, ez? Eta etxalde handiak izateakin, gutxigo ikusiko gera bai elkarrekin eta bai kaleetan. Egan behar da, eta jadanik mankizununen lehen partean aipatu dugu, nola gure eskualdean ala ere Ipar Euskal Herrian eta Frantziari lotua den legedia horren barne, ala ere estatutu ezberdinak badirela. Ni gogoratzen naiz nire burasoak biak etxaldean ari zirela lanean, eta nire amak ez zuela estatuturik, eta erretretarat etorri zelarik, 400 euro unkitzen zituela, eta neorketzuen ezagutzen, administratiboki itzen ezaguna. Aldiz, 1989 geroztik etxalde kolaboratzaile estatutua sortu da, eta hori edatu da 2006an bikote izan esposatuak edo ez, elkarrekin bizi izan ondoren, estatutu hori baliagarri da. Eta zuen kasua da. Eta egia da, bikote kolaboratzaile estatutu hori gehienek emazteek dutela, eta zuen kasuan maina, susira etxalde buru. Artzaintza etxalde buru. Hori da? Bai, hori da. Ara, beraz, xu etxalde buru, eta xurekin ari den laguna, bikote kolaboratzaile. Hori da, bai. Beraz, egan nahi du horrek baduela estatutu bat, eta nola eginda hori zuen artean, onartua da izan da erreski, azkenian nola pasatu da? Gauza da, ni nintzen lehena instalatua, bera etorri delarik hasi da laguntzen, eta orduan askifite, pentsatu ginuen, berzuela estatutu bat ukan, gero aurra ukan dugularik ono gehiago, zenta hor nik banuan ere ama inbeharra ere betetzeko, eta gero ongi, gure inguruan eta gure artean ongi, nahiz eta batzutan baditugun ez da baidak horri buruz, nola etxalde buru, ama, gehi, berduzu denak udeatu, eta besteak ze leku hartzen duen, ze leku usten dakozun. Baina ez da bada hori main gainean ezartzen duzue eta ipatzen da, hori da interesgarri ere. Guziz aipatzen dugula, pixkat, bakotsak bere lekua atseman dezan, eta horreka dain, denbora oso zenekin ari da, ordean zinez egunerokotasunean elgarrekin gira. Naiz eta nik dituzten hartzen deliberuak eta nik dituzten ardiak ezagutzen, berak kanpoko lanak egiten ditu eta baldu arere bere... Aldiz hor, gauza berri bat, da bikote kolaboratzaile estatutu hortan gauzak aldatu direla. Eta orain 5 urtez gehienez izaiten altzirela estatutu horren barne. Horrek erren nahi du. Mainaren kasuan, bere lagunak 5 urteren buruan erabaki beharko duela. Segitzen du etxaldean, eta ze estatutu izanen du? Gogoetatzen duzu hori? Eta hori 2021 edo biaz geroztik, beraz berria da. Nahi du, 2026an nolazpeit erabaki bat hartu beharko du. Zer nolako erabakia? Ez dakigu, hasiak gira pentsaketan hartzen. Gure kasuan gaeka leike... oberena. Zenta orain gaek bat ere egiten albaita bikoten artean. Orain arte eta bereziki esposatua zelarik eta etzen posible. Eta orai 2010 geroz hori ere aldatu da. Beraz, agian hori litaike zuentzat? Ez dakit, ez dugu ez gira biziki urrun izan pentsaketan ere ez, baina hasteko hori bat dugu atera bide bezala. Horrek zez gogoeta sortzen du zure baitan? Nire baitan sortzen zait, bai bikoteakin, baina ez hainbeste, zen nire titularra naiz, bera lagundu egin dit eta laguntzen dit, baina kanpoan zebilen lanean, baina gogoeta hori sortzen zait gehiago semearekiko. Semea orain 20 urte ditu, esaten dit etxean geratu nahi dala, eta esaten dio baina etxea zer da? Zer da etxean geratzea? Zer lanak egin behar ditugu? Baina guzti gertatzen zaiguna, ni hartzaina zergatik egin nintzen ardiak eta mendia gustatzen zitzaidalako, beraz zergatik nahi du izan.
mendia gustatzen zaielako. Baina beste lan hori aipatu ditugulan etxean egotearenak, bai papeleonak, bai salmenta zuzena egitearena. Eta egun guztitako garbiketak eta jateko hori berez ez du maite. Eta orduan daukagu pixkat, eta oso ondo iruditzen zait, froga hori urte batzuetako bai bikoteakin edo bai semeekin nola egiten dugu hori etxean geratzearena, ez? Eta ja hortikan aurrea erabakitzea geratzen zaren edo ez, eta nola banatzen ditugun lanak edo nola konpartitzen ditugu lan guztiak. Gero bizik interesgarri kausitu dutana da Mainaren kasuan da aipatzen dituztela. Naiz ez ados izan beti ere, aipatuak direla. Hainbat etxaldetan emazteak lan egiten du, ez du estatuturik, eta sozialki sofritzen du. Eta olako kasuak ere badira gure inguruan. Beraz, gaiaren gizarteratzeak balio du. Uste dut, Nik uste dut gai guztiak gizarteratu behar dira, eztabaidatu behar dira, kontzientzia hartu behar dugu, eta jun lantzen, neurri desberdinak hori guztiendako erosoak, edo denak erosoak sentitzeko, ez? Eta lan hontan pozik egotea lan guztiak egiten, ez? Eta harremanak hobetzeko gure artean bai, bestela sortzen dira, beti gertatzen zaigu, besteek egindako lana ez ditugula baloratzen, eta nik uste denak garrantzitsua direla, eta ezagutu egin behar direla, eta partekatu egin behar direla. Eta zuk ziren honetik, bi kontu azpimarratzeko alde batetik, belaunaldi aldaketa horretan ez, premia badela, zure semeak badu aukera ere, eta naia ere, baina, esaten zenuena, laborari izateak badula bere gain, beste hainbat lan karga edota lan, askotan azpian edota itzalan gelditzen direnak ez, mendiena, iazko lurramaren gai nagusia zen mendien zaintza, eta justu horren kargu ere laborariak badira, eta oso garrantzitsua da horretan lana, eta belaunaldi aldaketa horretan ere jarraipen bat izatea, ez da, Euskal Herri oso zabalean. Importante da jarraipena eta nekazaritza iraunkorroi eta lurrari lotutako nekazaritza, eta hortan, horri ere mai gainean jarri behar da, horren alde apostua egin behar da, eta Nafarroan ikuste gehiago, zuenan baino, zuenan ere bai, ze mehatxua hor daukoazute ere bai, eta mehatxua berdina da, gurean aurreratuagoa da, baina balioan jarri behar da, egiten den lan hori esparru guztietan, ez? Hala ere ikusten dugu mendian eta gure eskualdean gauzak aldatu direla azken urte hauetan emazteak, gero eta gehiago kanpotik heldu diren emazte batzuk ere, neska gazte batzuk, artzaingoa maite dutelakoan, zuk aipatu duzun bezala, hasten dira bortuan lan egiten, uda bortuan pasatu ondoren, nahi dute Euskal Herrian gelditu eta hainbat kasutan gero instalatzen dira, eta horrek ere balio du. Maina, nola senditzen duzu, hori? Bai, badira gerozta gehiago egia da, eta bikain, bizikuntza da, bai. Baina ez da beti errex ere, eta beraz... Ez da beti errex, ez. Ez da errex, eta aipatu behar dela, errex ez dena ere. Gero, iduritzen zait baditugula dibide aski edera gure inguruan, eta orduan mentalitatean aldarazteko ere, adibide horiak ikusten dituzulaik, maiten du emeia sinestea, posible dela, eta hala. Hasteko estatutu baten ukaiteak ere gehiago laguntzen du ere laborantxan plantatzeko. Aipatzen ginuena, Nafarroan ez balimada estatutu horik, nola nahi duzue ere gazte batzu edo zain planta diten eta laborantxak segida bat izan dezan. Kezka hori beste gai bat litzateke, baina utziko dugu beste aldi batentzat, bakarrik erraiteko eskerzeko, zuek biak, eta ulertu dut biek gazna egiten duzuela, zuk gainean eta beherean, eta zuzenki saltzen ere, eta zuek... Ere gazta egiten dugu behan, baina azkeneko bilabetea bai maiatza bukara eta ekaineko edo uztailan hasierakoa goian jaisten dugu, eta berara ematen dugu esnea. Eta gazta aparte beste produktu batzuk ere hasi gera egiten. Bikain, oso interesgarria. Milesker zuen bien lekukotasuna unarat ekartzeagatik, egon gurekin minutu bat. Alaxe da, oraintxe bertan pausoa aurrera eramango baitugu, eta horretarako Leire Milikuarekin izan gara, saiakera liburu bat argitaratu zuen iaz, kasu honetan emakume nekazarien egoera eta parte hartzea aztertu du, eta horretarako 53 emakume laborarirekin izan da,
euren testigantzak hartu eta Lur gainean itzalazpian liburua argitaratu du eta ondoren jasoko ditugu bere liburuan jasotako xehetasunak. Bat ere, baina Lur gainean horretan nik bilatzen dudana da leiho bat eraikitzea, ez? Eta leiho horretan irakurlea oso toki zehatz baten jartzea. Eta horretarako, bildu ditut, aipu referentzia eta baita datu desente, niri agian begirada aldatzeko deigarri suertatu zaizkidanak, eta niretzat arreta ditzen duen datu bat izaten da eunekoena, azalera biztanleriaren arteko harremana. Adibidez, EAen nola azaleraren 98% landa eremua kontsideratzen den, baina bertan bizien biztanleria osoaren 11% eta alderantziz nola gainerako 12% horrek jasotzen duen biztanleriaren ia 80%. Orduan, bi datu horiek gain jartzen baditugu, azkenean argazki oso esanguratsu bat da, ez? Guk gehienok nondik begiratzen dugun landa eremua eta gero horri erantzuten diete baita politikek, zerbitzuek eta horratzetik datorrena. Eta gero beste kontu bat iruditzen zaidala nabarmen itzala azpian deitzen dena, lehenengo atalean sortutako leiho horri gehitzen diogu bosgorailua eta hau ere asko gustatzen zaitza azkenean bosgorailu funtzioa dauka. Ekartzen ditu emakume protagonista horien ahotsak eta horiek arilkatzen dira. Nik ekartzen ditut bestelako datu referentziak baina beti horri markoa emateko. Eta iruditzen zait, sortzen dela alako bidai bat, atalaren amaieran, ulertarazten diguna pixkat zein den beraien egoera erabakiguneetan. Ulertuta, testu inguru jakin baten kokatzen dela. Eta sistema jakin baten. Orduan, hor, ez dakit oso esanguratzua iruditu zitzaidan bere garaian, duela 20 urte baino gehiago ponentzia baten, Maria Ascension Millanek esan zuen. Badirela bere ustez, 3 arrazoi nagusi, zergaitik emakumeak erabakigune horietan ez ziren egoten. Osea, sektorea maskulinizatu bezala irudikatzen da, zergaitik, ez? Eta orduan, berak ematen zituen 3 arrazoi. Eta lehenengokoa zen, bai jendartean eta bai emakumeak beraien burua profesionaltzat ikusten ez zutela. Gero, bigarrena da, lanpilaketa itzela, bai etxeko lanak, zaintza lanak, landa eremuak baditu egitura asko ezaugarri batzuk, ezin da konparatu herrigune batekin dauden zerbitzuak adibidez. Eta, gauza guzti horiek ere, azkenean denbora kentzen dute, energia kentzen dute, parte hartzeako denbora eta energia behar dira. Eta 3. berak aipatzen du, neurri txikiagoan bada ere, erakunden beraien hermetismoa aipatzen du berak, ez? Liburua oinarritzen da ikerketa sakonago bat, eta bertan 53 emakumeren testigantza jasotzen ditut. Eta banaka elkarrizketatutako emakumeek gehienak bat datoz hori, sektorea irudikatu dela eremu maskulinizatu bat bezala, gizonak izan direla ordezkaritzara, feriara eta tratura joan direnak, eta emakumeak gelditu dira, atzean, etxean, ero itzalean, ez? Eta gaituko nioke feriara eta tratura gizonezkoak, baina adibidez hemen jasotzen zen azokara emakumezkoak, ez? Osea hor, badaude hainbat hierarkia. Eta orduan, kontu horretara bueltatuz, elkarteak ez dira betidanik sortu, ez? Eta sortzen diren momentu horretan, ordezkaritza eremuak okupatzen dituzten horiek sortzen dituzte. Beraien neurrira, logiko. Eta orduan zer gertatzen da? Oraindik ere neurri hori oso vigente dagoela. Eta orduan, hortik eta kanporako guztia, adibidez, izan emakumea, izan gaztea, izan bestelako ertz guzti horiek, ez daukate traje horretan kabidarik. Badaude gauzak aldatzen, baina gelitzen da. Landa eremuko emakumeen, nekazari emakumeen, beraien parte hartzearen, beraien ongizate, biziraute, ezin da mugatu beraien gana bakarrik. Ezin da izan beraiek badituzten lanzama askotarikoak ardura bat eta bestea, eta gainera egon behar izatea, ez dakit, borrokatzen presio duinen gaitik, administrazioekin ez dakit zer gaitik, horra azkenean behar dute guztien babesa. Eta nik esaten dut, ez dugula zertan denok izan nekazari, baina bai izan gaitezke eta izan behar dugu nekazari babesle.
hementxe gaude Lurraman saioaren amaierara heltzear gaude, baina hori baino lehen heldu behar diogu oraintxe bertan ikusi dugun erreportaiari, ez da, Pantxika, Lur gainean itzalazpian Leire Milikuaren saiakera liburua bertan oso informazio eta eduki garrantzitsua daukagu eta denoi helarazten dizuet, nahi ezkero, hementxe daukazuela Leire Milikuaren Lur gainean itzalazpian emakumeen laborarien ikusgarritasuna aipatzen da bertan batez ere, eta azpimarratu behar dugu berak esan duena. Nekazari ez dugula zertan denok izan, baina bai nekazari babesle izan behar dugula, eta horren garrantzia hementxen ere azpimarratu nahiko genuke. Bai, eta uste dut hori izaiten aldela gure emankizun guziaren borobiltzeko eta laburtzeko lema. Nekazaritzaren babesle denak izan behar dugula, eta hain zuzen hemen hainitz kontu entzun ditugu eta adierazgarriak ere bai, eta luzatzen alko ginen adibidez mainarekin aipatu dugularik bikote kolaboratzaile estatutu hori buruz ere izan direla aldaketak eta 5 urteren buruan, zeindako aldaketa horiek? Eta zer bilakatzen dira, estatutu horrekin direnak, eta adibidez, gaek sotzizdate bat ez dutenak egiten ahalko. Gana edu, etxalde txikiak, edo zoin lan egiten dutenak etxaldean, eta badirela hainbat puntu oraindik barnatzen ahalko ginituzkenak hemen. Hausnarketarako baduen gai potoloa ditugula esku hartan, ez da? Bai, eta nik nahiko nuke ere atxiki Leirek erraiten zuena ere, ongi izaitea, emazte laborarien ongi izaitea ere lehen etxi behar dela jendarte honetan. Bai, alaxe da. Honekin utzi beharko dugu aurtengo saio berezia, ez da, Pantxika amaierara heldu gara, benetan garrantzitsua aurtengo leloa emakume laborariak, euren erronkak, euren problematikak, estatutuak, denetik jaso dugu aurtengo saioan, eta uste dut garrantzitsua izan dela aurten ere kanaldurekin batera Hamaika Telebista ere hemen izatea. Mil esker handi bat gurekin egon zirezten guzieri, mil esker kameren gibelean ditugun laguntzaileri, teknikan eta bar, eta gomendatzen dizuegu berriz ere nekezarien babesle edo laborarien laguntzaile izaitea eta emazteak argitan emaiten segitzea. Uste dut emankizun hau bukatzen dugula udane hemen hartuak izan diren argazki batzuekin. Bestaldi bat arte.
Hemen da musika zuzenean telebista saioaren 236. atala. Erreportaje nagusia grabatzeko Beasainen izan gara, eta bertako entsegu lokaletan topatu ditugu Gilda taldeko Anabel, Amagoia eta Maialen. Beraiekin batera, Basati disko berrian murgilduko gara. Itzbitan atalera berriz, Urtzi Iza gonbidatu dugu, soinu teknikari eta musikaria. Bere gustoko disko, areto eta kantuen inguruan aritu zaigu laburrean. Gaurko musika zuzenean telebista saioan, Basati diskoa ezagutuko dugu. Goierriko Gilda taldearen bigarren diskoa doa honakoa. Eta lana gertutik ezagutzeko, Beasaingo entsegu lokaletara egin dugu bidai. Gaur gurean, Gilda taldea. Begiak itxita ikusten zaitut irekita, ezin dut begiak itxita ikusten zaitut irekita, ezin dut. Amagoia, Anabel eta Maialen dira Gilda taldeko kideak. Gilda taldea gea eta 2000